Nahi zuenean, listo, Venga, txiroak, ordeña, ondo pasa. Venga. Ai, joder. Esker, arratsalde on guztieri. Anauze da herri txipi bat, bere Nafarroan, dauzka gaur egun 400 biztanle, baserri batetik nator, eta niniz premua erraten dena gure eskualdean, erran ebeita maiorazkoa esaten duzu zuek. Ze suposatzen du horrek, nire aita bereziki transmititu didala olako ondare bat, pak bat esaten dut beti, eta pak hortan ze transmititzen du etxean edo baserria zer den, saiatzen da bere afizio hori niri pasarazten, behiak dauzkagu, eta ondare bat doa horrekin, istorioak, kontakizunak, berak bizitakoak eta beste jende askok bizitakoak, nire aitatxi eta beste jende batzuk ez zituztanak ezagutzen ere. Hori guztia aitak beti transmititzen zidan. Ondare horrekin, hasi naizenean nire kabuz gauzak kantatzen, interesatu naiz horri. Argazkiak daude Joana adibidez, neskarena ikusten direla hauek, idatziak eta Uxu Alberdik ikusi zizkion egalak, eta Joana joaten da. Joaten da nora, hirira, baina joaten da. Zergatik joaten da, hemen ez delako hain ondo sentitzen, hain aske sentitzen. Herri komunitatea dago, bere alde onak dauzka eta bere alde txarrak. Eta bere alde txar horietan zaila dela zu izatea, zu aurri izatea. 18 urtetan ez nuen diputa ideik zer egingo nuen nire bizitzaz. Ari naiz ofizioz, lanaz. Eta beti banuen musika hor, baina nehok ez zion, nire inguruan nehok ez zion balorerik ematen orduan, hor geratzen zen, gustatzen zitzaidan, baina, orduan, kiskun-kaskun esaten den bezala gure eskualdean, ibili naiz, nire pasio horri toki bat uzten, baina beti gizarteak eta nire familiak eta gizarteak esperu duen hildo hori segituz. Orduan pixka bat egin dut, itxusia da, gene esatea horrean, egin dut hori, nahi detena eginen dut orain, eta zer da nahi detena, musikari izatea. Noa, parafernalia horretan, goaz, eta noa ni, goaz den hiruak, eta gaude, bira hasita eta historio, gaude Quebecen, Montrealen, eta hor, pasatzen da gauza bat niretako oso bizitzak ekarri didan keinu handi bat, show batian hor, gau batez, Montrealen nire gurasoak hor daude. Niretako handia da. Hor, iruditzen zait, dana jartzen dela bere tokian. Aita jartzen da bere tokian, ni jartzen naiz nerean, dena jartzen da bere tokian. Eta orduan, nik hola hartu dut keinu hori, edo esan dut, nire bidean naiz, nire tokian nago, eta puntu.
Zuri esker gira bildu. Onarta garbi gaitzazu, bero zurekilan bero, urak kenditzan gure minak gero. Zuri esker girela bildu, onarta garbi gaitzazu, bero zurekilan bero, urak kenditzan gure minak gero. Nere bide hartu dut, eta horrek ekarri dizkit gauza on asko, Kalakanena adibidez, baina beste gauza asko esan. Niretako Kalakanena ez da lorpen handiena Madonarena, niretako ez da lorpen handiena, niretako da justuki nere bidea hartu detela, jakin izan detela esaten, bare, nor naiz ni eta zer nahi dut niretako. Inork ez du nere bizitza biziko nere ordez. Egiten dugu gauzoia. Bagenekien gauzoia, bakardade erraldoia. Hasta el corazón. Me hechizaste. Ok, aldageletara, toi, changement, enfin, me le laisse pas là-bas. Egia da nire ambizioa ere apaldu dut. Kalakanekin ambizioa handia zen. Baina hor ez neukan umerik, ez neukan, nintzen aita, orain aita naiz, eta orduan hor, esan dut, ez, orain bueltatzen naiz gauza xumeago bati, baina askoz pertsonalago bati. Hoi baina zarago dut. Berriz egin? Hasi naizenean bakarka erraiten dut, baina inoiz baino gehiago izan naiz inguratua. Hori da kuriosoa. Beti taldeetan ibili naiz, eta hasi naizenean eganez, bale, orain ere gauzak eginen ditut, sekulan baino jende gehiago ezagutu ditut. Eta hor deskubritu dut, bai egia da, gure komunitateak badaukalak gaitasun hori. Agoaz? Nik lujo hori daukat, zergatik ez detelako jarri inoiz zentroan, nire ogibidearen erdian, kontzertu horiek saltzea. Niretako ez. Pago usainez mundura sortua zine, Joana, ama lurraren alaba, oinak lurrean, erroak bailiran nekez. Joana, iratze hostoz hegalak egin zenituen. Joana,
Joana. Hego haizeak iparra du beti amets. Joanak bizeru ertz, orain ametsak dituzu, baina lurrik ez. Joana zirenez, orain libro zira bainan, maizoroi minez. Joana, Joana, ta hala beharrez, zerriak irribarrez, zertan ari zira, Joana nigarrez, Joana maitia. Nere proiektu pertsonala oraindik kontsideratzen dut dala ume bat. Orduan ume hori behar da babestu. Joanaren zerua eta lurra dira.